Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongitorri Sudurgorrira. Humorea, ironia, autokritika eta giza satira batzen dituen saiora. Gaur beti bezala gure kolaboratzaileak Oskar Estanga, Arratsaldeon, eta Fernando Agustegi. Eta gurekin, gure gonbidatu berezia, Magi, Lasa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, posten gara, bentsat eukitzea Iruñeko bilgune feministako kide bat. Aber, zer kontatzen diguzu? Aupa. Iruña aldatzen ari da, eta hemen ikusiko dugu zergatik. Baina, bueno, lehen guazen Amaiak izan, Amaiak ziuran beste gauza prestatu digula. Aber, zer kontatzen digun? Arratsaldeon lagun Sudurgorriok, eta zuri Magi Lasa ongi etorri gurera. Ziur, arratsalde atsegin bat pasatzen duzula gure artean. Gaurko prestatu dudan menua hauxe da. Frantziako 2 albisterekin hasiko dugu saioa eta ondoren Espainiako lider politikoen inguruan CISek egin duen inkesta baten berri emango dizuet. Jarraian, Gotzon Mantuliz OTeko irakasle berria aurkeztuko dizuet eta Euskal Herriari dagokionez turismoa izango dugu hizpide. Nafarroan berriz urrezko dominaz hitz egingo dugu eta kulturan euskara batuaren urteurrenaz hitz egingo dugu. Jarraian, emakumeen kirola izango dugu hizpide eta amaitzeko asteko irudia, bitxikeriak eta kale galdeketa izango ditugu. Zenbat lan gaur. Zenbat gauza, ez da? Menua arraroa, menua arraroa. Emango digu denpora hau hitz egiteko? Anitza. Eta, lehenago esaten da, dena jan behar da, ez? Eta, nahi ez duzuna ez jan. Ez, baina gainera, probatu baino lehen ez du horren txarra denik. Bueno, gauz batzu bai, Bai. Bakoitzak ikusi behar du baino. Ikusiko dugu. Poliki joango gara, baina, bueno, lehen guazen zurekin, ze gauza asko daukazu kontatzeko. Batez ere, noiztik zara Iruñako kide bilgune feministan? Bilgune feministan daramat urtebete. Hor da, hasi dugu ja 2. kurtsoa, baina nik daramat urtebete. Baina lehendik beste talde batzuetan ibili naiz, greba feministan eta beste talde feminista batzuetan baino bilgunen, urtebete. Baina zer da, bilgune feminista? Bueno, azaldu pixka bat. O zer da? Azaldu pixka bat jendeari hori. Ze askok izango du, zer da? Bilgune feminista, hori zer dira manifata eta gizonak horrotu dituztena. Bai, justo hori. Eskerrak abezpuz azalduko duzu gongi orain, zela hori egiten da. Kontatu pixka bat zure aberrikoz puntua bai. Bilgune feminista da talde feminista bat. Euskal Herriko talde feminista bat da, ez da bakarrik Iruñakoa, beraz Euskal Herri osotik herri pila batetan bilgune feminista talde txikiak daude. Eta urte pila bat daramatzate lanean, orduan bilgune feminista zer den definitzea niretzat oso zaila da. Gutxi gora bera, pixka bat jendeak jakiteko. Baina ja esaten du pixkate, bilgune eta feminista, ez, azkenean leku edo erakunde bat, ez, sustatzen duena, ez, elkarlana eta elkarrekin lanak bautelako eragin gehiago, ez. Da nola antolatzen zarete? Esan duan bezala, bilgune feminista Euskal Herriko talde bada, orduan gu Iruñan antolatzen gara talde txikietan, baina gero bai hilabetean behin egiten dugula bilgune nazionala deitzen duguna, eta hilabete bakoitzean herri ezberdin batean elkartzen gara, bilgune Euskal Herriko Orduan bai uste dudala hori oso interesgarria dela, ikuste dituzu beste herrietako ikuspuntuak, bada momentu bat konpartitzeko bakoitza bere herrian zer egiten duen eta oso interesgarria. Badago herri batik gogorrena zuretzat iristen zaizuna, hemen herrian bai dira, Gogorrak. Hori asko eramaten da. Beti dago herriren bat gogorragoa. Gogorra, aktiboagoa. Aktiboagoa, gogorragoa. Larogeiko hamarkadan bizi izan ginen. Hebiaren partekoa. Zer da zuretzat borroka feminista?
Niretzat borroka feminista emakumeok ahalduntzeko borroka da, eta aldi berean berdintasunaren alde lan egitea. Horrek dakartzan lan eta burua uste guztiek. Zelan ikusten duzu borroka feminista gaur egun? Nik uste oso modan dagoela, eta hori badaukala bere alde positiboa eta bere alde negatiboa. Oso mainstreama bihurtu da eta orduan borroka lausotzen da edo ez dakit nola esan. Borrokatzen ditugun gauzak eratzen dira, ez dakit. Eta esango genuke, emakumeak ahalduntzeko baldin bada, gizonok orduan lasai. Emakumeak kontu bat. Total, emakumeak ahalduntzeko baldin bada, Baina hori niretzat, zuek egin behar duzue, zuen borroka feminista. Egia, ongi. Noin ez pentsatzen duzu, baina hasi dela hau modan epintzen? Zelan, egia da, modan. Nik uste, azken urteetan izan dela gorakada pila bat, ikusi ditzazkegu Zarako kamisetak hain feminist leloarekin, guretzat hori ez da bat ere positiboa, alde batetik, beste batetik, argi dago gazteria erakartzen duela. Baina ez dakit, Beyoncé hasi zenetik feministatzat bere burua hartzen, publikoki, ez dakit, urte batzu ja badira. Baina azken urtea bai greba feministarekin eta kriston gorakada ere sumatu dugu. Baina hor arazoa ere bada, gero errealitatean ea pres gauden lanean jarraitzeko edo ez. Ez du balio egun batean kalera ateratzea eta gero urte osoan zehar egiten ditugun gauzak ez ikustea edo ez konpartitzea edo... Andoaingo emagin elkartean ere egin duzu lan, ezta? Bai. Konta iguzu zehazki abertzautan datzan pixka bat. Emagin elkartea da formakuntzatea ikerketa feminista lantzen duen elkarte bat, eta ni egon naiz lanean eraso sexisten kontrako gunetan. Saloan bezala bestaz besta ibiltzen gara, Euskal Herri osoan zehar, jartzen dugu hor gure gunea jaietan, udaletxeak kontratzen gaitu askotan, gehienetan baino ez beti, eta egiten duguna da informazioa eman, asistentzia zerbait gertatu ez gero, gerturatu aldira gure gunera eta hor hitz egin dezakegu edo... Eta hori depende udaletxeak edo kontratzen gaituena zer nahi duen, egoten gara ordu batzuk edo beste. Goizeko 6 arte egon izan gara, eta... Goizeko 6 arte, bai, Honen inguruan da kuriosoa, ez? Beti badaude mitoak denain inguruan, ez? Eta hemen ere badatoz berriro mitoak, ez? Eta tortzen dira mutil batzu, txiko, eskoran ja, batek ez du asmatzen nola ligatu. Porque, claro, igual esaten dute gero eraso bat dela, eta, bueno, olakoekin, azkenean beldurtuko gaitu, zenbat eta oraindik zenbat, eta gainera, sektore jatorrenetatik, ez? Eta gero ere, zuk erraten duzuna, ez? Modan dago, ez? Eta kontua da, gero eta teorian gehiago lantzen dela gaia, ez? Baina batzutan, nik izaten dut sensazio hori, ez? Gero eta gibelago nazile gauza batzutan, ez? Eta hori nola ulertzen da, ez? Izan daiteke alde batetik hori, baina beste batetik guk beti esaten dugu bortxaketa kasuak edo erasoen kasuak orain ematen duela kristonak direla eta inoiz baino gehiago ematen direla, baina guk esaten duguna justo horixe da. Orain salatzen ditugula, emakume feminista pila bat egon dira urte askotan zehar eraso horiek ikustarazten eta haien borroka horretan, eta horregatik orain ikusten ditugu edo entzuten ditugu hainbeste eraso daudela. Egia da, gazteria oraindik ere ematen ari direla kasu asko oso gaztetan, eta hori bai, kezkagarria da, eta oraindik ez dugu formula magikorik asmatu, eta ez dakit horretara, existituko denik formula magiko hori. Eta egia da, tendentzia berrien aurrean sortzen direla maskara berriak ere, alegia, ez? Badaude maskarak esate dutena. Baina ja, lehenago bai behartzen borroka feminista, baina orain ja esageratzen dute pixka bat, ez? Sortzen dira, ez? Alako, ez? Edo, txiko hori piropo bada, hori nola, obsesionatzen dira, ez? Oraindik badaude
alako sortzen doaz, beti badago lan egiteko, berriaren gainean sortzen da... Eta gero eta zailago da ere, ez? Bueno, nik hori, hau nintzetan, frankismoarekin, ez da parekatzen, ez? Baina Matxismoa eta frankismoa frankismoaren aurka borrokatzea errexagoa zen, ez? Demokrazian, ez? Orduan, bueno, parekatu modu hortan erran duen, ez? Bai. Ikuste hasi bar garela ja hitzak aldatzen eta azken datuek esaten dute Estatu Espainolean 8 orduro emakume bat bortxatua izan dela eta hasi bar gara esaten 8 orduro gizon batek emakume bat bortxatzen duela. Bai, ez, komunikabidek ere hortan eragin handi dute, ez? Nola tratatzen den gaia, ez? Arriskutsuenak, gainera agian gara gure burua feministatzat daukagun gizonak. Ojo, olakoren bat topatzen baduzue plato honetan, ojo. Zer mezu emango zenioke gizarteari zuke emakumeen eta gizonen artean berdintasuna lortzeko? Gizonei konturatu behar direla haiek lanketa oso handi bat egin behar dutela beraien buruarekin eta ezin direla konplize izan. Igual erasotzaileak dira eta orduan erasotzaileei esatea ezin dutela erasotu, baino lagun kuadrilletan eta ematen diren erasoak askotan batzuk konplizitate horretan jolasten dute eta hori ere garrantzitsua da bakoitza bere buruari galdetzea konplize izaten ari naizen eta hori ekiditzea. Eta emakumei jarraitzea borroka feministan, atera bar garela kalera eta borrokara batzea. Zer, askotan hori mutilak egiten dutenak aitik bakarrik hitz egiten dugu, baina beste guztiak, daudenak, horrek ere bai nik uste dut hasi behar garela ja, ez? Bai. Seinalatzen, bai, ze asko dira. Bai, bestela ematen dira, eraso horiek ematen dute legitimitaten ditugula. Eta horregatik hasi behar gara hoiei ere esaten, komentario bat ezin dela igual egin. Hori da. Amaitzeko, gizarte sistema feminista bat hurbil ikusten duzu? Nahiko nuke baino... Osasun bidea, bezala, edo... Oraindik ere... Ez dakitze... Nahiko nuke baietz esatea, Ez duzu ikusten oraindik hurbil, ez? Ez. Zue mutilok... Ez da inbesteraino. Total, zera zindira ez da piropoak esan, nola jartzen zer. Ni uste hau dugula ikasteko, ikasi eta gero praktikan jarri, Bai, hori da. Ikasi suposatzen da honitz ikasten dugula, baina gero nik uste hor gelitzen den, ez? Eta rolei dagokionez, zer jarrera ditugun, zergatik ez, gure buruari uzten diogun modu batera izaten, beste batera ez, eta berdin emakumeek estetikari dagokionez, ohiturei dagokionez, rolei dagokionez, nik uste hasi garela begiratzen horrelako leiho batetik, ez da, bueno, eta gero datuak oraindiko soldatei buruz, hor daude, eske dira gauza batzuk ainagerikoak, baina gero ainagerikoak ez direnak ere, ez, ematen du oso normala dela, mutilak edo zer da mutilena, zer da neskena. Lan asko dago oraindik egiteko. Hasi gara. Baina, bueno, orain guazen Amaiakin, ze kontatzen digun, munduan zer gertatu den, Gure maskulinista egun, bueno, eta nola pentsatuko dugu. Igual ez pentsatu, Baina hasi gara, Fer, beraiek ari dira bere egiten, eta gu. Ni bano. Venga, atera besteko bat, txiko. Guazen ligatzen dugun. Ze gustora egon garen zuri entzuten, Maili, gainera jarri diguzu zer hausnartua. Gaurko menuko zizkamizkekin hasiko gara eta Parisera goaz. Izan ere, hilero lehen igandean autoak debekatu dituzte hiri barnean, airearen kalitatea hobetzeko helburuarekin. Oso ondo, ostra. A ber, igandia, lehenengo da bigarrena. Igandero eta afuera, ez dakit, iruditzen nahiko behin hasite. Gendarmeek goratuko dizute. Hori gaina nahasgarri da, lehenengo igandea, eta zertaz. Eta esate dute, ari beretik jarraituta, Euskal Herrian, hilabeteko lehenengo larun batetan debekatu behar dituztela gizonak tabernetan, pixkat airea depuratzeko. Eta aire depuratzeko. Eta gero hori ezain kontaminatzaileak, eta badagoela. Pixkana hasi, ez da komeni golpetik egitea. Lehenengo larun bata. Lehenengo larun bata horreinek ez dago ziur lehenengoa Parisen arabera. Parisen arabera, bai. Segun Parisek segiten duen. Segun Parisen, ezin dutenean egin Euskal Herriko tabernetan joate ditzela Parisera kotxean, edo. Baina, bueno, azkenean
neurriak neurri, frogak froga, munduan badaude gauzak egiteko eta aldatzeko, eta Bai. nor daki ez, eta nor daki. Ni ondo iristen zaiz? Zuri? Zaizu iristen? Ba, nire eskaxa iruditzen zain neurria. Eskasa, hori bai, eskasa. Ez naiz ados egonen. Ez, bertze herrialde batzutan ez, adibidez Mexikon urte pila bat eramate horrela ez, autoen ibilera debekatzen. Mexiko, hiria, DF, animelia da ez. Igual bizire 1.000 persona baino gehiago, edo 200.000 baino gehiago. Gehiago? La gehiago. Gehiago? Gehiago eta gehiago. Bueno, bale, 0 bat, goiti, beti. Ez, baina hor, adibidez, autoekin, uste dut matrikularen arabera, ez? Bikoiti eta bakoitiak. Zer gertatzen da, dirudunek 2 auto dituzte. Eta hor den egun batez erabiltzen dute bat, hartzen bertzea. Londresen ere, uste dut, autoen erabilera mugatzeko peaje edo bidesari bat ordaintzen dela, ez? Ongi doken neurriek, dudik gabe. Pariskoa gutxi duritzen. Gutxi. Olala. Olala. Eta egunean behin tabernetatik endo, gutxi. Gutxi. Frantzian jarraitzen dugu, izan ere Frantziako iheslaririk bilatuenak burka erabiltzen zuen identifikatua ez izateko. Etzen edonor gainera lehen ere helikoptero bidez ihes egin baitzuen kartzelatik. Hau ez da bat ere feminista, Honek burruka feminista ez, honek burka feminista. Burka feminista. Argia bentsat izan da, Iluntasunetik argia, ez? Iluntasunetik argia. Zelako gauzak, Sistema edo azkenean baloreak ieslari bat zarenean ez dago balorerik. Ez dago balorerik. Aurkitzen duzu nahi alduzuna, ez? Alduzuna eta, Bai. Eta zergatik da ieslaria, doze? Bueno, ikasera sartuko zigualetzen txistosa izango. Oida. Nor da, edo zertaz bilatzute. Igandetan Parisen autoakin ibiltzeagatik, edo zerbait larriagoa. Zerbait larriagoa. Zerbait larriagoa. Zerbait larriagoa, bai. Izan daiteke. Helikoptero batean kolatzeko gaitasuna baldin badu, hau... Edo igual berea da helikopteroa. Bera badu. Dirua ba, bai, ez? Hortaz. Makiber, ez? Nostalgia dator. Makiber berak egingo zuen helikoptero bazta. Igual asko oso gaztea zarete eta dakizu. Makiber ez dut ezagutuko. Makiber azten garen hitz egiten joaten gara, ja... Ekipoa eta ieslariek horregatik beti jatorra. Gainik ez ditu ezagutuko, seguro. Zu zenbatekoa zara, 1900 da? Oiza. 94. Eskerrak, ze pentsatzen nuen igual txarto, 2000 ero izan bezala, ez. Ba, aurreko mendekoa. Nerian 80 azten denean, bueno, gure mendean. Urte ona. Oso polita. Urte ona ieslari izateko. Ieslari izateko. Bueno, berriro ere berriari, ez digo, Eta azkenean harrapatu zuten, ez? Harrapatu zuten, hori da. Eta zelan harrapatu zuten? Zelan jakin zuten, ez? Klaro, horreri ere... Dutxarako kendu zuen burka, kentzeko, ez da? Oso zaila izan behar da, horrelako, ez? Pero noiz behit kendu beharko zuen, ez? Bestela... Han! Urten momentuan, tak! Bestela burkarekin, ja. Baina burka, igual, aeroportutan eta ingo, a ver, karneta, bueno, tal. Historia egiten dela, Egiten da, ez da? Seguro bai. Ba, suposatzen dut, ez? Claro, egingo da. Zelan ez dakit zelan egin duten. Frantzia utzi eta Espainiara goaz. CISek egin duen inkesta baten arabera, Pedro Sánchez da lider politiko bozkatuena, hau da puntuazio altuena lortu duena, naiz eta honek ere ez duen gainditzen. Jarraian Pablo Casado dator eta 3. postuan Albert Rivera. CISen enkuestak asko sinisten badituzu, badakizu ze gaixotasun tortzen den, zistitis. Infekzio, arraro. Bai, asintzez ere somatzen. Bala ez zerbait, ez dakit sinistu. Ez esan du, inuk ez duela, ez gainditu, berez, hori esan du. Errepikatzera. Masterra bai, baino... Bai, errepikatzera. Hortaz errepikatzea dituzte binta berri, aspertu arte, Bai. Baina zu ez haude zerrendan, Oskar. Nik pentsatzen nuen bai laugarren ero aterako zirela, zu, hor? Ni hortxe, baina... Hortxe. Nago CIS... CIS baina zerren ditzen dioten, Ego zuen kestau da, CIStaz. Batetik poste. CIS baina zerren ditzen dioten?
Osea, trans eta cis. Bai, uste ez dakien zer Ba, suposatzen da, zu jaiotzen zarenean, gizarteak esaten badu zu mutila zarela, eta zu pentsatzen baduzu mutila zarela, bazara cis. Baina zu jaiotzen zarenean, gizarteak esaten baduzu mutila zarela, baina zu pentsatzen baduzu ez, zara trans. Hor dago. Zelako enkuesta cis? Cis gara. Cis trans. Zelako gauzak ez da? Hitzak asmatzen dute danetarako. Gauza identifikatzea, ez etiketa. Baina gauza deitzea ere ez, Goitzek beste programa baten esan zuen bezala ez, ezberdintasune ere bere kolorea jarri, eta bitartean behintzat ez dugu hitz egiten politikarietan. Horiek. Bukatuko dugu hitz egiten, ze gauzei bere izenetik deitzea ez, politikariek eskax batzu dira ez, zute gain ditu, eskax. Hori da. Gorria, jartzen zaiz da, ez? Irakaslea beti gorria pintzen zuten, ez? Ja, hori ere, gorria zertaz gorria. Beti Nire gustatzen zait gorria. Orain hasi behar gara, horia bikaina pintzeko. Horia, niri horia etzea gustatzen. Horia ero gorria? Horia, bai. Ba, nire etzea gustatzen hain urrutiko jendearekita zitzaita ez ditu. Espainia. Azkenean baino eta bat dira ez ditugu ezagutzen eta sortu. Lau gauzen, lau irudi, gaixoa. Baina Pedro Sánchez izaten ala dozein. Zenbaz Pedro Sánchez egon dira, Espainia. Sánchez asko bai. Hanbeste. Bueno, Amaia, a ber, urrengoan, a ber, zeitzu datu zen, a ber. Haze ateraldia dituzuenak, baina jarraitu behar dugu. Kiroleko profesionalak Gotzon Mantuliz Operación Triunfoko prestatzaile fisiko eta mental berria salatzea planteatzen ari dira honen formakuntza falta dela eta. Bizkaitarra, El Conquistador del Fin del Mundo realitiko irabazlea izan zen 2009an. Hori bada titulu bat, hori da titulu honorifiko bat, Kasi hartu eta punteak, ze ez dakit norden hau. Hori da problema, ez jakin bat naiz eta... Ez jakin bat, ez zara pertsona normal bat, ez dena kezkatzen. Ez dauka jakin barrik, ez? Ez dakit, baina bueno. Eta tituluik ez duelako salatu barute? Ez que salatzen dute. Hori dago modan ere, ez? Gauza da salatzea, ez? Gauza da salatzea, zergatik euki behar du titulu bat. Igual jakin aldu bai, ez? Baina gauza da, lehenagoko batetan, berta berriro egoitzak aipatzen zuen honi deitzen zaio intrusismo, ez? Badago jende pila bat ustez asko dakina eta azkenan duena da jendaurrekotasuna eta manipulazio gaitasuna handia. Hori gira da. Eta gehiagizko jakintzari gabe ejertzitzen du edo egiten du paper batzutan dago, ez? Baina ez dut uste kasua izan denik, bai? Hau ez dakit izan reality showetan jarriko dute jendea nahi dutena, ez? Azkenean... Baina esan nahi du reality bada... Ikasketa egituelako, ez? Baina zure papera baldin bada gomendioak ematea osasunari buruz eta... Ez dakit dan osasunari buruz, ero kirolei buruz, ero dantzai, ez dakit zer buruz da. Horren papera, profesional baten papera, eta nik uste hau egiten dutela ere, bete aipatzen duguna, berriak ez dira, gauzak aipatzeko dira, ez? Eta benetan, ez, hor, nondik ematen du iritzi bat, ez? Zergatik da prestatzaile. Behintzat argi izatea, prestatzaile, hau da tipo bat bere esperientzia duena, baina ez da, ongi dago gauzetaz hitz egitea, ez? Jakiteko ere zer dagoen atzean ze bestela, eta garai hauetan ere ez, derrepentu, mango izkizuet jogako klasea, espakea, eske egin nuen online ikastaro bat, eta horrekin, Dalai Lama behin ikusi nuen, eta Dalai! Pelikula batean, pelikula bat. Orduan, eta badago jende pila bat, ez, esandakoa, ez, eske ni naiz, prestatzaile, sukaldari, influencer. Intrusismo asko dago, baina salatzeko moduan hori salatu. Neri ongi duritzen zait, azkenean telebistan, hori reality show bat da, dena da espektakulo bat, ez? Eta nahita jarri dute hor. Baina, kanpora behire azkenean, audientzia hondia izate dituzte oraindik, ez? Olako, ez dakit, nik Goenkaletik... Pasan hori emetzatu gizu? Goenkaletzen reality show bat, ez? Zen reality... Gran hermanako lehenengoak usinuen nik uste dut. Joan den mendean, edo. Joan den mendean. Hortxe. Hoxe, ez? Azkenean eredu bilakatzen dira zoritxarrez, onintzen dako, eta... Arras ongi.
fuera. Denontzat. Gotzon. Gotzon. Eta ez da deus pertsonala gotzon. Ez dakit nortzaren ere. Ez dakit nortzaren. Baina, Juan Carlos Universitatea. Titulillo bat. Euskal Herrian gero eta turista gehiago jasotzen ditugula jakina da, baina aurtengo udakoa errekorra izan da. Izan ere, inoiz baino turista gehiago hurbildu dira paraje hauek ezagutzera. Ez que polita da. Zer da, ona edo txarra? Neurri ikusi behar. Segun zertarako ez? Segun norendako. Alaia, berriro negozio ikuspegitik ari gara? Datu horiek ateratzen direnean, segurazki bai. Aipatzen direnean albiste bezala, bai. Orduan negozioa baldin badago ona da. Dirua sartzen den, ez? Guztietan, jendearentzat, ekonomiarentzat eta jendeak esaten du, ez? Euskal Herriari ondo etortzen zaiola, baina. Claro, gero beste gauza da. Egon zareta espaldi Donostin? Ba, espaldi ez. Ni espaldi... Baina entzun dute, baduela hiru hondartza. Zinematian. Hiru hondartza. Turismo ereduaz, ez da inbeste hitz egiten, azkenan ze jende eta ze gizarte eredu sortzen duen. Eta banoa harriak ikustera, banoa janariak frogatzera, baina pasatzen naiz eta nire esperoan dagonak, benetan ni naiz berarentzako turista bezala numero bat gehiago, dirua eta sortzen da eredu bat, non interakzioa da konsumo bat da turismoa, ez? Viena, Nueva York, dazkagu irudiak eta bagoaz irudiak ikustera eta baino errealki pertsona oso gauza gutxi pasatzen dira. Argazkia ateratzen. Betiko argazkien bila, ez? Bizi beharrean, ez? Eta hor sortzen da lan mota bat ere hori bat, temporadako lana, kalitate alde soldatak ere ala moduzkoak... Etxe bizitza arazoa... Hori, orduan, nik uste hori, aspaldi honetan dago ez, eta gainera ematen du Euskal Herria gainera bakean gaudunetik ez, turismo egodela... Orduan, gaudalako mito batzuk, eta turismoa ez da, nartu duaren gero eta jasangarria, baina... Ez hitz hori gehitu zaio, baina hitza. Jasangaitza ez esateagatik askotan, ez? Baina, hemen San Fermietan eta bera ze turismo mota, ez da? Nahi gabe ze kanpaina egite, torri, tal... Garai batean, txosnak zeuden hor, autobusken toki. Aikiona! Eta punkiak, benetako punkiak, txakurrekin, usaiakin, desodorante gae. Ze garaia. Hori bai turismoa, hori bai konsumitzen zutela denda lokaletan, litrona, arrabatzen zuten komertzioan. Bueno, alegia, orduan, honen inguruan asko dago osnartzeko, eta ez da kasua. Donosti dio eta adibide bezala, baina Donostin gero eta gehiago. Ez, eta herrietara baztanera iritsi da. Ja arazoa dago bertako jendeak pisuak alokatzeko. Zer, ja, alojamendu turistikoa, gero eta gehiago, eta hori da, leku haunitzetara, ja. Eta hori, berriro digo, diruaren izenean, ze pasatzen da beste guztiarekin. Nafar eredugarria konsideratzen zarete? Adi, Nafarroako urrezko domina jasotzeko hautagaiak aurkezteko epea zabalik da dagoeneko. Hala, hasi apuntatzen. Hasi apuntatzen, Nafarrak. Domina batengatik, pues bueno. Urrezkoa? Urrezkoa. Seguro torri bat dela Iruñera hartzera, ez? Bueno, Iruñera hartzera. Bagizu belateko tunela, ni xalola tortzeko, baina urrezko domina. Eta gero, zer jantzi, ze karo. Ama, hola amarozu? Ez. Da. Erresa da apuntatzea, baina gero ematen dizute eta. Baina gero, Eta gainera, Behar duzu, gainera? Eskerrak, eman... Jota bat, nega... Hori, oso garrantzitsua. Eta gero, baluartera joan, gauzak egitera... Argazkiak. Baluarte? Hori ez da parkin bat? Eta inbeste dago, jende dago, hori merezi duena, ez? Adibidez. Bat bihiru errantzun berriro. Adibidez. Urrezko domina. Iñaki Perurena. Bueno, bat esan duzu, pentsa? Gehiago, Julen Zelaieta.
ya está. Aportatu zuen... Ja, ez zaitu kurritzen. Niri ere. Domina urrezko. Ez da gustatzen. Urrezko Ja, Nafarren edugarria, ez? Gero igual dena gainera, bera bezala izan barko genuke. Bak zuzak bazten den, da araz injustua. Ze bat hautatzen da, ez? Eta zenbat gara, zenbat nafar gara, 600.000? Ez dakit. Oida, araz injustua. Eta, bueno, gainera dena mutilak esan ditute, fijatu Bai, zarete, dena ni gizonak. konturatu naiz. Hombre, Normalen mutilak esaten dira. Beturreko forea. Bai, arraro ez da hori bebe mutilak izatea, ez? Askotan gertatzen da, ez? Ba, botako bagenu zerrenda Edo cis batzeran, edo ikusiko trans. bagenu ea zeini eman zaizkion, ez, domina hori, ea zer diren gizonak edo emakumezkoak, ba. Ez da zertaz ematen daten, asmatuko genuela, portzentaia, Mundu joan zen. Beraz, Bueno, ez gara aurkeztuko A ber, Ni momentuz gaizki harrapatzena. zuek ere, zu orduan, a ber zein aurkezten da. Ez da geldituko utzik, ez da? Sorterik onena Nafarroari eazen jartzen eguten. A ber zeineri Ea ematen gure diote. ogasuneko diruan nora sustatzera. Ja, zenba balio du dominak? Ja, bera dio, hori ordaintzeko Domina, hori da, bai. Hortik dator. Ordaintzeak domina. Domina. Horre mina goizuetan esango zuten, hori ordaintzak mina Horre bai mina. Euskaltzaindiak Euskara Batuaren 50. urteurrena ospatzeko nazioarteko ekitaldia antolatu du honen sorlekoan hain zuzen, Arantzazun. Arantza. Nire lekuan hori da. Arantzan zu ama. Horrela sortu zen, ez? Izena. Nola? Arantzan zu? Ama Virginia zegoen arantza tartean, eta esan zioten, arantzan zu ama. Eta hortik, arantzazu, izena. Ai, Virginia, bilgune feministako lehen sortzailea. Ai. Hau ez puntan? Pintxoz beteta. Pintxoz beteta. Pintxo, sagardo, txakoli... Hora ama Virginia eta dena, Jesus, da bera ama Virginia. Pintxoz beteta. Koroia ere pintxoekin. Baina Jesus, hemen nagoela, hemen da. Hortaz sortu zutenan Euskara Batua, ez? Bazien pintxoak eta batzen denetik. Pintxo Euskaltzaindia... Bale baude pintxoak Euskara Batua. Bai, batua, dano batuta. Orderen oso gure izango da festa horretako koktela, ez? Kaixo, arratsalde on degokizula. Nondik logokizuke zagozkizuzkela? Nondik zatozkizu? Jota? Perdón? Ni heldu naiz kamara. Pentsa, zerbitzari adibidez, ez? Ez dela Euskalduna. Boa, egun horta... Barka, kendu lekiokezu azala langostin otarraintxoa? Otarraintxa. Menu hau. Ni hor urduri ipatiko nintzen, Bai. Ze, itengo duzu ezki solas? Bai. Eta euskalkiak? Horre bai pintxoak direla. Pintxoz betetakoak horrek. Dena den hori, broma, eta Euskara Batua da kaltetu handi bat azken urteetan, zen mundu guztia bada, ez, klaseko intelektuala bezala, ez, mundu guztia bromak egiten dizkiona, baino asko diogu eskertzeko Euskara Batuari. Bera 50 urte. Bai, zorionak beti euskerari, hori bai. Urrezko. Estella. Urrezko domina edo estella. Zelako zarra, ez da Euskara Batua. Zarra? Nola zarra? Berrogeita hamar urte! Fite jaki gara, Fite. Zelako zarra. Bai. Onena. Zaharkitua bai geratu dela pixkate. Piskat, bai. Dena gizonak argazkian, eta abertzen daukagun aldatzeko horrere. Hori euskaltzen gizarra, orduan, ez? Hortaz indute arantzazun, ez? Ja, Baina horrek ez du konpentsatzen. Arantzazun ere gizonak bizi dira bakarrik, ez? Fraideak, ez? Arantzazuko egun bat egon zen, batean, arantza guztiak batzen ginen urte bat oso polita izan zen. Bai, Eta zenbat? Bueno, batu ginen hanbeste, eta dakizu zer zan han egotea eta elkarrizketa egiten zizuna zan arantza. Eta arantza eta danak. Argazkilariak zerrexa, Arantza, eta batu ginen, baina hanbeste, izan zen oso polita. Bakarrik baten egin zen, ni bertan egon nintzen, eta zeuden, baina nagusiak eta txikiak, eta netarik, bai danak arantza.
Oso polita izan zen. Ba, Bortziritan ere egiten zen hori, Arantzan. Arantzan. Bai, herria ez ezagutzen. Arantza bai. Bai. Joan zaitezte. Baina horrez ez nahi egon. Osea, horrelako horik ez duzu egin oraindik, ez dakit. Ez nik ez, niz nago gobiatua, niz naiz Arantza. Fernando, Castilla, da zurea, Oskar? Oskar Hollywooden. Hollywooden, bai. Izarra. Baina, arras maitatu da. Hombre, dena, Oskar. Salchicha marka bada. Horret desprestigiatu zuen. Salchicha. Eta gainera kanta nahiko itxaskorra zeukan. Zuen kanta? Zuen kanta, bai. Bai. Bueno, dena den hori, Euskara Batutik baldin bagoaz Oskar igual. Eta oso programa serio. Oskar kadekilokin. Karretan eta guzti, Kadekilokin. Horretziko dugu. Zeharo aldatuko dugu orain gaiez, Nafarroako gobernuak emakumeak kirol eremuan ikusarazteko eta ezagutzera emateko hainbat jarduera antolatu ditu. Jarduera hauek gizarte osoari daude zuzendua, baina argi utzi dute kanpaina hau bereziki hedabideei zuzentzen zaiela. Emakumeak, kirolean. Alegi, orain dela gutxi ikusten duen bideo bat interneten, eta nola gustatzen zaidan emakumeen kirola, eta agertzen zen hori ba, olimpiadetako irudiak eta hori ba. Jantzi estuak, modelito, ez dakiz zer. Ematen du, emakumea lan mundura sartu zenean zenbat iraultza, ez dakiz zer da iraultza, zer da esplotazioa, eta zer eredu da emakumea kirolera sartzea, ez? Edo zer eredutik, edo zer da sustatzen dena. Ze kirola hori askotan aipatu dugu, ez, baitu bere alde ona, baina baitu bere beste alde batzuk, ez, estetikari dagokiona, kompetitibitateari dagokiona, lehia ez osasuntsuari dagokiona, bai, igual aukerari ematen du, ez, edo bisibilizazio, baina gero ere esaten da, ez, eta bere oso garrantzitsua da kirolak daudela eginda gizonen neurrira. Ere, ez, baloratzen dena da hori indarra, ez dakizer, ez, eta hor ere ematen du, zer baloratu behar duzu badu, beste gauza baloratzeko, ez? Hori da ere dena relatiboa, ez, azkenean, lehengo batean aipatzen zuen, ez, nondik behiratzen den edo zerekin konparatzen duzu. Kontua da, emakumeak gizonekin konparatzen ditugula, gizonak bakarrik ikusi ditugulako herri kiroletan, futbolean, pilotan, eta konparatzen dugu horrekin, ez? Zertaz? Ba hortaz. Bueno, kanpaina hau, ez da nahikoa izanen. Ganden urteare izan zen, mantxo, naturalki ataratzen ez bada, hori, naturalki. Ez? Eta igual naturaltasunez ikusiko dugu. Eta ez dugu konparatuko, pilotariek adibidez ez, azken urte hauetan txapeketak egin dira, emakume Master Cup, eta arras pilotari hona dire, emakumezkoak. Eta, gero eta gehiago, azken 2 urte hauetan ere, udan jaialdi pila bat izan dira, emakume pilotariekin, eta arras ederrak ez, eta, mantxo, kiston lana da goiteko. Neurri hau, ongi, seguraski eskaxa izanen da. Dana gutxi. Ez, seguraski bai, seguraski izanen da ere, pixka saltzeko, ez? Fernando, gaur zure hitza da... Eta bideo batean lan egiten du, eta izu. Eta baki zerbait kanpaina honen berri. Baina hori ni berriro diote, askotan ustez opari bat dena ea zer dagoen horren atzean, ez? Badaude ñabardura pila bat, ez? Eta azkenean hori aipatzen da ere, ez? Gizonen gauzak emakumei ez da gizarte osasungarri bat, ze gizonen munduan dauden mila kaka, ez? Eta askotan ere, baten du ez, kaka berdinak denentzat, ez? Ustez, erronka bada, baina, bueno, osagarri da, bai, aukera bai, baina ohartzea benetan zehari garen aldarrikatzen edo eskaintzen, ez? Zehari kirolak, esan berriro dio. Hartuko dugu, txan. Goazen jarraitzera, asteko irudiaren tartea da, orain, 3 aurren aita den estatuar batek sarera igo duen argazki hau aukeratu dut aste honetarako. Aita honek argazki honen bitartez gizonezkoen komunetan aurrei fardela aldatzeko guneak erreklamatu ditu eta ezustean sekulako arrakasta izan du eta birala egin da argazkia. Bai, haunitzetan komentatu izan dugu. Zenbat bider, ez da? Bai. Zergatik bakarrik emakumeen, ez? Komunean egoten da... Bai.
ez? Bai. Ba, hala da. Ez, haunitzetan atera da gaia, bueno, ni Argazki ona da hau, gutxinez, aitu dut, ez? Ba, bai. Eta nabaritu duzu baztanen ere, Ez, baina igual gauza ez da gizon eta emakumeen komunak egitea, ez? Igual hori da problema. Hori da. Ez? Bai, igual da, bai. Zertaz gizonak hemen eta Andreak hemen? Adibidez. Ez? Unisex. Edo haunitzetan gizonezkoen kamisetak, emakumezkoen kamisetak. Zorionez, batzutan aldatzen dira, ez? Zabalak, estuak, edo, hori detaile txiki batzu dira, ez? Ez dut erratzen hola inbardenik, baina, bueno. Argi dago gizonen komuna daudela, gizonen komunak desastre hutsa direlako. Eta hori, tapa altxatzen ez den bitartean, pixa egiteko egongo dira, eta egon dira dela gizonen komunak. Eta niri nazka emango dit, egotea tapa altxatzen ez den komun batera, baina ez diot hori inongo izakirik opa. Orduan, gure artean hitz egin beharreko gauza da, eske, Gauzazko dago egiteko oraindik, ezta? Tapa altxatze, hasi gesto txiki batzutatik, ez? Edo seri? Seri? Hori, zuek ere bai seritekin alduzue? Nik, hau nik egiten dut. Hori da? Eta nik egiten duena da, pixukide jator batek hau paioekin erakutsi zidan, eta gero, pixa egiten duan aldiro hartu paper puxka bat, eta tiki garbitu, baina marmola ere, beti galdetzen delako zerbait, eta errexak dira, baina... Bai. Baina ez da... Baina mutilei asko gustatzen zaizue, beti tente hor, edo non, eta... Hombre, badaude erronka batzuk ez, adibidez komun batera joaten baldin bada gizon bat, eta ikusten baldin badu hor badagoela marka txiki bat aurretik gelditua, gizon baten erronka da, marka horri garbitzea. Ez, baino... Badu baitu bere... Hori gainera sustatzen da, zeiatza dituzte pegatinak, ez? Hombre, tuteria... Hombre, azkenean hori bai dela zerbait egin dezakeguna. Ni uste errexena esertzea da. Danok eserit, Ni hasi nintzen semei eta erakusteko, eta uste dut gainera garbiena dela. Garbiena, bai, danotzat. Naiztak, bueno, galtzen da ere glamour pixka badu berea, punteria ere badu berea, Edo badu de repente, brrrr, mierda! Hori beti gustatuko zaizue, Beti geretiko zaizu PortAventura. Pixa aventura, Gizonentzako parke tematikoa. Jolasez behar mindekin. Hor askatu zuen, gauzak eta bizura. Apuntatu. Eta erronka izatea, bakarrik ez zulora ez tapari bakarrik. Zegoza da! Zenbat dago egiteko oraindik, zenbat. Bitxikerien tartea orain. Yoga praktikatzen duzue edo inoiz praktikatu duzue? Estatu Batuetako moda berria da yoga hauntzekin praktikatzea. Ikusi bideoa eta ondoren esango didazue ea animatzen zareten izen ematera edo ez. No es fácil concentrarse en esta clase. Aquí se practica yoga con cabras, el último grito de la moda en Estados Unidos. La nueva modalidad se realiza en granjas a lo largo del país con cabras enanas nigerianas que se pasean entre los practicantes mientras ejecutan su rutina. Se siente como masaje. Se trepan a tu espalda y tratan de comerse los lazos del pelo y la colchoneta durante la clase. Así que sí, le agrega desafíos que normalmente no tendrías mientras practicas yoga, pero le suma carácter. Para la instructora, interactuar con estos animales es una experiencia similar a jugar con una mascota, lo que está demostrado que alivia el estrés y hace a la gente sentirse mejor. Bikoizketa bai betikoa hori ahotsak egiten diotena, ezta? Magnífico, latino. Latino, bai. Zerako gauzak asmatzen dute, bai. Hau bastanen ongi, hau egiteko. Bastanen, ez uste hainbertza hauntza. Hauntzak ez pentsa, Hauntzek dena jaten dute. Dena jaten dute, Horta nik ez dut ikusten nola. Ni ez dakit. Ni yoga, betiko yoga gehiago gustatzen zait. Betikoa. Praktikantea, zara orduan. Aspaldian ez, baina lehen yoga dinamikoa egiten nuen. Kreyente da praktikantea. Orain izango nintzen
ateoa pixka bat, Ateo. Orain. Creyente no practicante. Hoi da, jogaren azken oiua. Ez, baina gustatzen zait. Euskal Herrian potxokekin, ez? Potxokekin. Potxoka, gardie... Baina igual, al revés, beraiek gainean jarri beharren bazu gainean, edo, bueno, beste... Hoi behar da... Akroyoga... Akroyoga. Bueno, azkenean nik uste dut horko graziarik handiena zela, nik uste olako gauzetara ni horrela joan nintzen, eta orokorrean joaten garela rato bat gure buruarekin egoteko, eta pixkat maitasun propio eta ondokoekin maitasun edo jatortasun giroak topatzera bai. Eta ikusten zen, hauntz bat etortzea da txiki egitera erlajatzen ditu tensioak asana batek edo luzaketa batek bezain beste, ez? Nik ez dut kusi hor sobera ongi, Sobera ongi... Yoga egiten zutenak, ez dakit hor, baten batola... Orduan ez dakit nik, helburua... Niri gehiago gustatzen zait yoga igual naturarekin, ondartzan, ero mendian, ero hor bai dela ia naturarekin, ez? Baina hor, batzuk zeuden hori, zuk zan duzun bezala, ez? Pizka bat, orain etorriko da, ez da etorriko, ez? Pizka bat, ez dakit. Batzuk egongo dira lasai, baina ni bentsatzen nintzak egongo lasai, hor. Hori da, hauntzekin, baserrian, hauntzekin egoten... Hori bai dela, hauntzak ze jaten da, ez baina. Dena. Egiten du kosko baina ez du jaten, ez da. Belarra. Ez du koska egiten. Ez da koska gauza bakarri baizik, eta da zu zaudela, ez? Arnasa, bestea, eta lasaitasunean, eta ez, pixka bat, ez dakit, niretzat dintzat. Ama naturaren maitasun olatu natural bat da hauntza. Ireki zure bihotza hauntzari eta irekiko diozu Pachamamari. Eslogan bat ematen oso ona. Beraiekin kontratatuko dizute zuri esaldi epintzeko hauntzari. Hori ederra, zekero hori bagozetan pasatu da ez. Bueno, hemen yoga egiten ama natural. Esketa, bat ditxo, bueno. Alegia, Bai, pastoien hauntzarekin, Ni nire emozio... Kosmosarekin badeteko. Simpson telesaia Antena 3an emititzez utziko dute 24 urteren ondoren, eta albiste hau aprobetxatuz kalera atera naiz, ea nafarrek ze telesail mota dituzten gustuko galdetzera. Eta hauxe esan didate. Telesail zalea zaitugu, Xavier? Bai, asko, bai, ni telesail asko ikusi ditut, eta ikusten ditut. Eta ze motatakoa gustatzen zaizkizu? Beti genero bera ibiltzen duzu edo aldatzen duzu estiloa? Jo, ba ezaki zer esan. Ez dut generoa ikusten, ez dut hori begiratzen. Ez dakit zerren arabera ikusten ditudan seriak. Asko dira ikusten ditudanak 2 edo 3 kapitulu, 4 agian, denbora ematen diozu batzuei, kreditu gehiago ematen diozu bestei baino, baina ez bazai gustatzen, berehala uzten dut ikusteari. Eta zein izango litzateke hola ikusi dituzun guztietatik gustokoena izan duzuna edo engantxatuena ikusten aritu zarena? Joe, galdera zaila da, baina nik gustokoena True Detective izango zen. Oso serie, ona, zoragarria iruditu zait. Eta gero, gertu egongo zen, baina hau kendu zuten, Karnibale deitzen den serie bat, hori kendu zuten. Zer dela eta kendu zuten, fuerte egia edo lao? Ez oso garestia zen eta ez zegoen, espero zuten erantzuna ez zen egon. Orduan, produktora eta zuzendariaren arteko liskarra hauek egon ziren, eta bata ez zuen atzera bota eta bestea ez da, así que gelditu zen egin gabe. Eta telesaia, esan diguzu, eta pertsonaia hola gustukoena izan duzuna? Fargoren lehendabiziko denboraldian egiten duena, ez dut gogoratzen izena, baina Fargo ikusi dutenak badakite ze pertsonai den da, zoragarria bai, oso ona. Orain, albistea izan da, 24 urteren ondoren Simpson telesaia Antena 3tik emititzez utziko dutela. Jarraitzen zenuen zuk Simpson jarraitzaile horietako bat izan zara? Bueno, jarraitzen nuen duela urteak, orain ja egia esan, nire anaia, bai dela jarraitzailea eta behin eta berriro ikusten ditu eta berarekin izan dugu bronkaren bat etxean. Así que, ederki, iruditzen zait, perfecto iruditzen zait. Zuri ongi etorri zaizu orduan. Oso ongi, bai. Bueno, Mairekin nago orain, Berriozarko kalean. Mai, konta idazu, zu telesail zalea zara? Bai, gustatzen zaizkit telesaiak, bai.
asko gainera. Eta bat aukeratzekotan, jakingo zenuke hola biziki gustatu zaizuna? Momentu honetan ikusten ari nahi Shameless. Ze genero edo estilo aukeratzen duzu normalean? Hemen bertakoak, estatalak, atzerrikoak, zein gustatzen zaizkizu? Esan. Eta, bada, berdin zait. eta pertsonaia bat aukeratzeko esango banizu, hola, gustura jarraitu duzuna, barre inarazi dizuna, edo identifikatua sentitu zarena? Ez Zu Simpson zalea izan zaitugu, Maili? Esango banizu, 24 urteren ondoren Antena 3an emititze utzi dutela, zuri eragin dizu, ez? Bosta xola? Egia esan ez dit batera eragiten, baina bai ikusi izan dut askotan. Eta gogoratzen dut banituela VHS zintetan, lehenengo igual 5 temporada edo lako zerbait txikian nintzenean, eta oso zalea nintzen. Baina orain dela urte pila bat ez ditudala ikusten, eta, bueno, pues interneten ikusteko aukera izango dute zaleek, orduan, pues... Niri berdin zait egia esan. Gainera gaur egun interneten ikus daiteke edo noiz eta edo non, así que mila esker Maili ongi izan. Berriozarko kaletan jarraitzen dut eta Itziar harrapatu dut, oraingo honetan hemen Itziar telesailzalea zaitugu? Bueno, pixkat behar bada, bai, ez gauza honitzi, baina bai, pixkat bai. Zein izan dira horrela markatu dizuten telesaiak edo bereziki gustokoak izan dituzunak? Ba, bueno, gehien gogoratzen dituenak behar bada, txikia nintzenekoak, ez? Gure garaian, txikia ginenin euskaraz etzen gauza handirik izaten eta gazteleraz izaten ziren gehienak, eta barrakasta handia izan zuena, Verano Azul bat, edo Barrio Sesamo, Oiek bilek ditut gehien bat burutan, bai. Ondo kutxun gogoratzen dituzu, parre txikia ateratzen zaizu. Bai. Oiek bilek, baina, karo, txikia ginenen etzen gaur den egunin bezain bertze telebista izaten, bai. Bi oiek. Eta hola, pertsonai bat bereziki gustokoa zenuna, hortzaroan, edo markatzen zizuna, identifikatua sentitzen zinena, edo... Hortan bai hartu nauzula, ez dakit. Ez dakit ez zait bururat etortzen, bai, bat baino gehiago izanen dire, baina hola, bururat ez zait etortzen ez da bat ere momentu honetan. Orain albiste izan da Simpson telesaia, 24 urteren ondoren, errez esaten da, Antena 3ean emititzez utziko dutela. Horrek eragiten dizu, pena hartu duzu edo ez duzu Simpson gustokoa? Ba, ez du, naiz inoiz Simpson jarraitzailea izan egia erran. Baina, bueno, orduan... Orduan zuri bosta xola, ez da, ez dizu zertan eragin. Ba ez, berdin geldituko naiz, zentzurreta. Ami eskerritzia, ondo izan. Simpson. Ni ba naiz telesailzalea. Gazko gustatzen zaizkit. Zuei. Simpson zaleak izan zarete inoiz? Ni ez, ze horiak dira eta horiak zuzuztor. Horiak ez. Horiak izan bali. Bai. Eta pitufoak? Pitufoak, bueno. Urdinak? Badagat gorria, ez. Odol urdina. Odola ez, azala bakarrik, odola ez. Ba, ni oso zalea nintzen egia esan. Simpson. Baina 24 urte, naitezke errez telebistan ze errepikatzen zuten urtero, ez? Zen gutxi gara, urtero berdin. Goenkale bezain bat, 24 urte hor. Goenkale 24 urte. Goenkale 24 urte. Bulebroi total. Hori bai serie bat. Serioa. Dena, bueno, Simpsona, nik uste izan direla fenomeno bat, Amerikako gizartea ekartzeko gure gana, zen da oso kuriosoa ere, askotan hitz egiten dugu gure artean bereziki umore motak, ez? Da Simpsonen umore mota oso berezia da. Berezia, bai. Da, farra egiten du igual farra egitekoak ez diren gauzetaz, eta orduan ematitu eredu batzuk ere, ez da kurioso, justifikatzea ditu gauza deixente, genero aldetik ere, ez, onartu beharko genuke. Hau da galdera hundia, ez, agertzen direnean ematen du kritika egiten ari dela gauza batzuei, baina ze punturaino kritika egiten ari da edo indartzen ari da figura mota bat, eta bueno, bada asko sartzeko Simpsondarren inguruan. Eta gero, Antena 3 bezalako gana 24 urtetan eman baldin baditu, konfiantza gehiago. Gero gainera zelako imaginazioa, ezta? Simpsonek imaginazio asko dauka, eta asko landu behar da horrelako, ez?
gidoiak egiteko, horrelako imaginazio, jende asko gongo da atzean. Ez bakarrik bera, Mark, baina... Badaude hor bideoak ere, Simpson atzean dauden mezuak, ez? Bai, hanbeste daude. Hanbeste. Bai, marrazki dizuna gauza serioa da. Bai, balore pila bat daude. Bai. Lehenengoko bidar Simpson agertu zenean, danak esaten zuten, hau ez dugu pentsako. Ez, horia baldin badira, ezin da. Gero ja jendea zizan, ez normal hau hartzen dana, ez? Baina ziren izan zen oso, ez? Ze balore asko. Bertan momentuan eukizuen, Beste gauza bat zen beren azul. Urdina. Barko de txanjete, no nos movera. Eta gogoratzen zarete U-bekin. Ube gaia gaur azken urte hauetan modan jarri izanen da berriz, haunizetan irudikatu izan dute Trump eta bere emaztea, ez? Diana. Irudi batzu ikusi ditut eta... Dena den badago gauza bat ez dio dela inori gomendatzen egiteko nik egin dudalako eta da zure haurtzaro edo nerabezaroan gustatu baldin bazaizu asko telesail bat, ez bueltatu inoiz ikustela. Ez da bardila. Hori egia da. Bai, azte zaret esaten, eta zergatik gustatu zitzaidan, ez? Beste gustatzen. Gelditzen da bizka bat, bai. Ez gara bueltatuko orduan. Ze Diana hori lagartoa zena, ahoa irekitzen zuenean arratoia jateko, ordu momentuan zen, como... Ikaragarria zen, etorri ziren, estradurtarra... Eta orain ikusten duzunean, kriston faltzu ikusten duzunean. Muskerrak ziren... Baina horre asko ikusten da gizartea, nola beste leku batzutan geuden. Batez ere, hori, orain ematen du virtualki ezagutza ditugulako gauzak, ematen du ikusi dugula denetatik, ikusi dugula Nueva York, ikusi ditugula hilketak, eta ikusi ez da... Hau da, behin baina gehiagotan atera dena, bertzera ikusgarri bat, zahartzen ari gara. Ari gara iraganari buruz. Iraganari, bueno, bebai hitz egin aldugu. Zure adinekoa direla, Simpsonak. Horentxe kontu da, Ala. Hogeta lau, zenbat urte. Hogeta lau. Bueno, baina konfiantza daukagu hori bat, ze telesaien bidez ere zenbat balore eta zenbat mundu zagutzen diren, orduan ere hori ba... Eta ere eta oso kuriosoa, ikusten da, mundu guztiek deno daukagu atzean beste bizitza bat, da gure etxetan eta gure bizitzen parte dira telesaiak. Gure formakuntzaren parte dira telesaiak, orduan zenbat eta zenbat dauden, eta ongi dago ere honetaz egitea, ohartzeko ere, ez dago, bera, hau ez gustatzen, hau sustatzen duelako, eta hau gustatzen da, eta personaia hau ez gustatzen, eta hau gustatzen da, hainbeste gauza, ez? Da gaur egun aukeratu alduzu, ez? Plataformakin. Behar bada konturatzen gara, baino, behar bada Simpsondarrak ikusten genituenean, ez? Edo adina, segun norketa ikusten duen, ez? Ez zara konturatzen eta barne biltzen duzu beraiek barne biltzean nahi dutena. Gero ja, behar bada batzuk konstiente izan gara urte batzuk geroago, baina bertza honitz behar bada, ez, eta hor gerituko da, gure barnea. Eta hori bezala politikarekin, egiten ditugun horren komentarekin, berdina berriekin, eta legia sartzen zaigu informazioa eta bizitza ditugu errealitate virtuala, baina ez dut hona dotxarra denik, oraingoz. Bakarrik aipatu. Ea, baina, bueno, Simpson amaitu da, baina beste telesail bat sartu dute beraiek, dana estrategia izan da, ez dugu zango izena, baina plataforman hor dago, barria. Lagunok, iritsi da agurtzeko ordua, Maili Lasa, mil esker gurean izateagatik, eta besteoi ongi izan, eta hurrengo saiora arte. Agur! Agur, Amaia! Agur, eskerrik asko! Bueno, orain guazen satiraren txokora, hemen daukagu, lehen esan dugun bezala, Trump, lehen V, atera da. Hau bai komikia. Pedro Sánchez, da eskuinen dagoen ezin da? Terminator. Zein da? Horrek ez zituen izatzen elefanteak. Horria ez dago, ez? Horrez dago. Estilo pixka bat, ez? Hemen... Ara, Nafarroako bandera.
Zer graziosoa. Ni detailetan, bai, horia ez du gustoko. Baina gorria ere dauka. Gorria eta horia dauka. Baina kombinazio hori gaixoa oso kaltetuta dago. Orduan zuri Trump. Baina da, positibo, negatibo. Mira, kuriosa hori korbatetan, nola, egiten dut. Bai. Dana prestatuta daukate, hau egiteko. Komikia ongi saldu behar da. Bai. Komikia. Hemen ere hori bat eratu dizkute guri. Ai, bala. Berriz bat, Ostra. Hore bazen, munduko leku batean, hau pasatzen den bitartean, beste batean hori pasatzen ari da. Ze lotura dauka bata bestearekin. Ze tratu egin dituzte orain. Ze trampu. Ez importa. Turistak etorriko dira, lasai. Eta zintotal emakumeak eta gizona hasi, ez da inbesterako. Begira ze guapa dagoen neska, begira ze traje jarri duen. Degin txizakampora. Aldatu arrapa. Ez dakit konturatu duten mezu subliminalaz, baina orain konturatu nahiz aldatu dela jantzia, lehen zuen horia, eta orain baduka V bat alderantziz. Ikusten duzue? Ez da izango lagarto. V. Hori, menua lagarta. Bueno, ja, denpora pasa zaigu, beti bezala, harin, ez daukago ja denporarik, eskerrik asko Maile, gurekin egotagatik. Eskerrik asko. Oso gustura egon gara. Da zuei, beti bezala, hemen egoteagatik. Izan, ausartak edo kamikazak. Fernando eta Oskar, urrengo arte. Saiatuko gara horrengoan. Eta, bueno, batez ere zuei, eskerrik asko guekin egoteagatik, eta arratsaldean. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.